eta gaur txikioa egingo dugu. Saio hau egin dezakezue bai etxean, bai kalean, baina leku lasai batean. Klase hau egiteko bakarrik erabiliko dugu koltxoneta bat. Az gaitezen! Gaur ikasiko ditugu yoga posizioak, asanak direnak. Tximeleta egiteko egin behar dugu. Holan, oina, batu oinak eta holan geratuko gara. Dortoka egiteko behar dugu holan egon, tximeleta bezala, eta orain altza eskuak, jeitze eskuak, izkutatu eskuak eta izkutatu burua. Orain egingo dugu katua. Behitu holan hartu arnasa eta bota arnasa. Kobra egiteko, hasiko gara hemen, jeitsi, eta gora. Txakurra buruz bera egiteko, holan hasten dugu eta orain altza ipurdia. Gudaria egiteko, ireki hankak, luzatu besoak eta tolestu bat. Zuhaitza egiteko oreka handia eduki behar dugu. Eskuak hemen, tolestu hanka bat eta igo. Orain lotuko ditugu asana guztiak. Hasiko gara tximeletarekin. Hemen, mantendu posizioa eta hartu arnasa, bota. Berriro hartu arnasa, bota. Eta orain altza eskuak, jeitsi eskuak, sartu barrutik eta izkutatu. Eta hemendik katua egingo dugu. Holan kokatu eta hartu arnasa, bota arnasa, berriro hartu arnasa, bota arnasa, eta hemendik kobra egingo dugu. Mantendu pixka bat, eta hemendik txakurra buruz bera. Mantendu hor pixka bat, hartzen arnasa, eta botatzen, eta hurbildu oinak, eta gerlaria, gudaria egingo dugu. Holan, eta mantendu, eta arnasa botatzean beste aldera. Mantendu, eta beste aldera. Eta orain, batu oinak, eskuak erdian, eta altza bat. Eta orain, azkarrago egingo dugu dana. Hasiko gara, tximeleta egiten. Dortoka. Hemen dikatua. Eta kobrara. Mantendu pixka bat. Eta triangelu bat egingo dugu txakurra buruz bera. Hurbildu eta gudaria.
ireki. Beste aldera, batu, eta amaituko dugu zuhaitzarekin.